Asiako listorrak Julian Urkiolaren erleak kaltetu ditu dagoeneko. 2005ean iritsi zen lehendabizikoz Frantziara. Itsasontzi batean Bordeleko portura hain zuzen. Handik Euskal Herrira etorri zen, 2010ean topatu zituzten lehen listorrak hemen. Erreinak ernaltzeko laukitan hortxe danak desagertu dira. Zian hortxe 25 bat errein ernaltzeko eta horiek desagertu dira. Gero nukleotan dira 5 kuadrotko erlauntza txikitan, horiek 140 bat. Eta erlauntzak beak, 10 kuadrokoa dian erlauntzak, 120 edo esango nukek desagertu diela. Oso erasokorra da, 30 listorreko talde batek 30.000 erle hilditzake 3 orduan. Bertako erle arrunta baino 3 aldiz handiagoa da eta biak zuhaitzetan jarri ohi ditu, 4 eta 6 metroko altueran. Normalean erlauntzaren kanpoaldean jarri ohi dira. Erleak polena jasotzetik noiz itzuliko zain egoten dira. Une horretan gehiago kostatzen zaie erleei mugitzea eta orduan erasotzen dituzte. Beste kasu batzuetan, erleak listorrak erlauntza kanpoan zain daudela ikusiz gero, ez dira bertatik ateratzen, eta ez jatearen ondorioz hil egiten dira. 2011 urtean jaso genituen lehenengo abisu eta kexak, 52 urtera izan genituen 2011an, ja 2012an kopuru hau zeharo areagotu gintzan, eta honezkero protokolo bat eratuta geneukan, eta 180 kabi suntxitu edo kendu genituen. Betira elkarlanean bai suitzailekin, bai udaltzainekin eta baita ere Foraldundiko basotzainekin. Orain ere lanean daude Donostia eta inguruko herrietan. Izan ere, orain da hauek harrapatzeko unea. Negua hibernatzen igaro ostean, udaberrian martxan jarri eta listorrabi primario batzuk jartzen dituzte. Abi hauek kentzea komeni da, gero eta handiagoak ez egin eta listorren ugalketa ekiditeko. Horregatik hainbat tranpa jarri ditu Donostiako udalak hiriko parke eta eremu publikoetan. Tranpa batzuk likido erakargarri bat daukatenak, plastikozko edukiontzi batean sartzen dugu likido hori, listor asiatikoa erakartzen du eta edukiontziaren formagaitik ondoren ezin du listorrak atera, beraz, harrapatuta gelditzen dira. Dagoeneko ia 500 listor erregin inguru harrapatu dituzte. Trumpen planarekin batera, herritarrei ere deia luzatu diete, abiren bat ikusiz gero, honen berri emateko 082 telefonora deituz. Orain oso importantea da listorrak harrapatzea, tranpa hauek sartzea eta baita ere herritarrak udaletxeari laguntzea detekzioan, listor erregin bakoitzeko etorkizun batean 200 eta 300 listor erregin bitarte ekiditen bai ditugu eta 1500 eta 3000 listor bitarte edo listor langile bitarte ekiditen bai ditugu. Abi txikiak izan behar direla ohartarazi dute behin eta berriro. Handiren bat topatuz gero, iazkoa izatea baita ohikoa. Jendea deikari da kabi handiak ikusten dituelako, baina komentatu behar da, kabi handi hauek iazkoak direla, utxik daudela, bertan ez daude listorrak. Oraindik ez da Asiako listorrak harrapatzeko likido selektiborik aurkitu, asko dago egiteke. Guk nahi deuna da zeozer bilatu dezala, oikerketa gehien gutxinean hasi lehenbailen zeozer selektiboa izateko arte eta listorra honentzako bakarrik. Hego Ameriketan sistema selektiboago bat ari dira lantzen. Produktuari likido erakargarri baten astean datza. Listorrek likido hau euren abietara eramaten dute eta bertan zabaltzen dute. Honek bertako listor berrien jaiotza oztopatzen duelarik. Oraindik Euskal Herri inguruan soilik antzeman da listorra, baina adituek argi dute abiadura nahiko azkarrean zabalduko dela penintxula guztira. Honek kalte handiak eragin litzake, erlezainei ez ezik, baita nekazariei ere. Listorrek fruitu gozo edota oso onduak gustoko bai dituzte.
ez dezatela pentsa politiko lau urteko bakarrik daudenikan, baizik sensibilizatioa hartu dezatela denak zer dakorkion. Hemen Gipuzkoa mailan dako bain, eta hemen kostaldian. Baina beak entomologoa esaten duen bezala, hemen oain dijuan abiedura honekin, beste 10 bat urte gertatuko dela peninsula dana hartzen. Osea, kontun euki dezau ze gertatu leiken.